Aurtengo edizioa izan da 11. edizioa, orduan, esan dezakegu badela ibilbide luzea duen lehiaketa eta erakusketa. Gaur egun daukagun helburua lehiaketa honekin da, egia esan da, hasieratik izan genuen helburu bera. Eta hori da, pixka bat, Iruñaren gainean daukagun begirada androzentrista hori gainditzea eta populazioaren erdia garen emakumeok hiriko erdigunean jartzea ez bada, zikera begiradaren zentro hortan edo erdigune horretan jartzea. Edizio gehienetan argazkilari profesionalek zein argazki egintza gustukoa duten pertsonek parte hartzen dute. Eta orduan, esan dezakegu, parte hartzea ere emaitzak bezain anitzak diela. Aurten bildu ditugu 55 argazki eta bertan ikuste dut ikusi daitekena da pixka bat hirian ikusten duguna, ez? Emakumeok presente gaudela hiriaren alor guztietan, ez? Guk ere hiria egiten dugulako. Orduan argazki horietan ikusiko ditugu emakumeak aisialdian, kirola egiten, lanean, zaintza lanak egiten, baita ere arkitekturan edo kulturaren alorrean, adin ezberdinetako emakumeak eta sorterri ezberdinetako emakumeak ere, orduan, pixka bat errealitatean sarritan ikusten ez duguna ikusgai dago erakusketa honetan. Erakusketa honetara hurbiltzerakoan, beste dozen erakusketara hurbiltzen garen bezala, ez? Egin behar duguna da pixkat aurreiritziak alde batera utzi,
eta pixka bat, besteen begiradetaz edo sormenaz disfrutatzeko ahaleginare. Erakusketa hau egonen da zabalik hurrengo ostiralera arte, beraz, oraindik hurbildu ez zaretenei, gonbidatzen zaituztegu hurbiltzera, eta zergatik ez datorren urtean berriz ere egingo dugun lehiaketa hartan, pixkat parte hartzen pentsatzen hastera ere. Lehen izan dugun bezala, helburuak beti dira berdinak, ikustaraztea emakumeon presentzian Iruñako bizitzan, eta egia da ahalegin berezi bat edo arreta berezi bat jartzen dugula rol tradizionalak erreproduzitzen ez dituzten emakume horiek ikustarazteko. Eta nik uste dut aurtengo erakusketarekin bereziki lortu dugula, ez?
Aurtengoa izan da ediziorik parekideena, nolabait esateko, parte hartu duten guztien artean nik uste dut emakumeak esan diela 47 berlako zerbait. Eta orain arte hori ez da gertatu, ze batez ere gizonak ziren parte hartzen zutenak. Gero, esan beharra dago ere, naiz eta aurtengo edizioan parte hartu duten erdia emakumeak izan, gero ikusten dugunean sarei banaketa nolakoa izan den, horretan oraindik ere gizonak gehienak izaten dira. Urtero egiten dugu oso balorazio ona erakusketaren inguruan eta baita lehiaketaren inguruan, zen eta beti oso harrera ona izaten dute elako erakusketek, ez? Nik uste jendeari gustatzen zaiola pixkate hurbiltzea argazkiak ikustera, eta gero argazkietan hor agertzen diren pertsonaiak, agertzen diren emakumeak eta tokiak identifikatzea, ez? Eta, pixka bat jolaztea ere norberaren begiradarekin eta argazkilariaren begiradarekin ere.